Gaurko musika zuzenean telebista saioan Ondora taldea ezagutuko dugu. Biko formatoan datorren banda da honakoa. Lehenengo diskoa esku artean. Ondoratu eta azalera irten. Gaur, gurean, Ondora taldea. Elisa eta Ibai. Elisa eta Ibai dira Ondora. Donostian kokatzen den musika egitasmoa. Nire izena Ibaire, ondarrutik nator, ondala 13 bat urte, hasi nintzen gitarri joten, eta ondala 8 bat inguru ezautu nuan Elisa, eta horra ziginan koberra joten elkarreaz, da gaur egun, ero gitxo bera ondala 2 urte, hasi ginen Ondora deitzen dan proiektu honei formi emoten. Ni Elisa naiz, Iruñatik nator, eta txikitatik abestu izan dut, nire aizpek ere asko, txikitatik elkarrekin abestu izan dugu, nire etxean musika asko entzun dugu, eta nik uste bai txikitan musika eskolan egon nintzen, musika ikasten, gero abes batzetan abesten egon nintzen, baina bai ezagutzerakoan, berak esan duen bezala duela 9 bat urte, hor bai hasi ginen, nolabait gu elkarrekin, baina bakarka zeozer eraikitzen. Taldearen lehen aroan bertsioak ziren nagusi. Kantu zerrenda anitza zen, bi taldekideen gustoko abestietan oinarrituta. Jo izan dugu Zahara, Con las Ganas, Amy Winehousen, Valerie, Back to Black, Aretha Franklinen Respect ere jo izan dugu, Fito eta Fitipaldis pilo bat, Berri Txarrak, Maravillas... Pilo bat. De hecho, nik uste ez da gatazka punto amorun betxuko naban, baina bai izan zela gure arteko debate luze bat, aber zelan dengo genuen, zelan osatuko genuen errepertoxo, ez? Eta evidentemente nik eta Elisak bakotxak gautza desberdinan nahi genuen jo, eta, urtik eta gero nik uste lortu genule bisontzako erosu zen, ez? Bai, nahiko esfortzu handia suposatu zuen, nik uste gure bi mundu horiek batzea, baina bi mundu horiek batzearen arira nik uste lortu dela ere, ez? Edo sortu dela Ondora den hau. Bi mundu oso ezberdinetatik, edo ezberdinak batzean, fusio hori. Bai, debati gitxo gara nik uste hori zala. Nik nahi neban igual rock mundua zerikusi gehiago auken kanta aukeratu, eta Elisak nahi ban beran guztukin zerikusi gehiago auken kanta aukeratu. Eta nik tiraten neban Keike, Berri Txarrak, Metallican kanta bebai nahi izan neban aukeratu, Fito proposatzen neban bebai askotan, eta hoxe nik uste gero biatu genuela erdi punto bat, eta Valerie geurera abestu, ero... Nik uste bi mundu horiek lotzen ziala, Alfonsina y el Mar batzea Nothing Else Mattersekin. Orduan, hortik zer sortzen da, hau. Denboraren poderioz abesti propioak idazten hasten dira, eta kantu zerrendan gehitzen. Ara edo udazkena kantuak izan ziren, aro berriaren abiapuntua. Abiapuntua nik uste izan zala udazkena kanta, duela 5 bat urte Ibaiek konposatu zuen kanta bat, eta ziginan jotzen gure kontzertutan, coverren artean gure kanta propio bat. Eta jendean erantzuna positiboa zen, eta gutzako ere, aberasgarria zen, ez gure zen zeozera orkestea. Kurioso egiten zait ere, urte askotan zehar ez genula irrika sentitu edo, desioa sentitu zeozer propioa eraikitzeko. Gutzako coverrak hain propioak egiten genituen, nun ez genuen hori desioa sentitzen. Baina bai, nik uste Idoia Surmendin arira ere izan zala, ez? Idoia Surmendi ezaguten nuen, Idoia Surmendi lagun bilakatu zen, eta behin, de hecho, esan zion, ez duzu inoiz planteatu zuen kantak grabatzea, porque ordurako ja genituen 4 bat kanta, gure propioak zianak. Eta horren arira izan zen, planteatzea, zeba ez dugu egiten, eta Joserritekin hitz egin genuen, kriston tipo majoa iruditu zitzaigun, lehenengo momentutik, eta iraian ja ordua geneukan diskoa grabatzen hasteko. Ni bentsat nire partetik uste bai hasi nitxala, hainbaten ez daiko gu galtzen dan erantzune, baina bai egarten deban 18 urteaz ilusioi pilo bat etxestan, bestinak zin kanta joti eta gaur egun ondion ilusioi etxesta, baina egizera urtik pasala, koberra joten,
baina sinitxala eukitzen gogu, propixu zan zehoz, impostorin sindrome bat izango gazan buren, ez? Neupen nahi neban ekarpen bat egin, egin baten zorretan sentiuten itxan, horren beste kanta hartu eta horren kantak itxi emote harren trukin, eta nik uste hortixek etorrela. Eta udazkena bai izan zen abia punto bai. Nik esango neban gero ara, igual, zuk bizitzako dolu baten arire sortutako kanta hori bai izan zela bai motore bat, ez? Arak bai markatu zula inflexio puntu bat, nire bizitzan, gure, eta egiten genuen musikan ere, sortu genuelako, doluan inguruan hitz egiten zuen kanta bat, nik beti pentsatzen nula, doluak gure bizitza doluz betea dago, doluek gure bizitza zeharkatzen dute, eta pilo bat gustatuko litzaitak kanta bat egitea honen inguruan, ez? Eta nire dolu baten arira, nun, benetan txarto negoen, ibaiek lagunduta, hau sortu genuen, eta bai, egia da, sortu genuela, zer esango dut, queda un poco, baina, kriston kanta potentea, alako mingarria den esperientzia baten inguruan, eta bai izan, pentsatu nuen, hau nonora, eraman behar dugu, eta gainea, kanta hau erakusten genion jendeari, gure inguruko jendeari, eta jendeak negarra egiten zuen, eta gutzako, bai, bazen de, ke fuerte, ez dut ezagutzen, berria da, eta benetan zeo zer sortzen du, zeo zer mugitzen du jendean gano orduan, bai, ara izan zen berez, dolu bat, eta horren arirako ara izan zen sorrera markatu zuna. Nahi duzun beste, eman dezaket. Sekula ere, bueltatuko ez den, uda baten eske. Zein zoriontsu izan garen. Diskoa grabatzeko orduan banda baten laguntza izan dute. Josu Erbitiren estudioan grabatzen da debuteko lana. Bikoaren kantu biluziak talde eran borobilduz. Nik uste hasiera baten birisan genuen bai erabakiago hartu, sinesgarritasun bizkat emoteko, ez? Gure ikuspuntutik proiektu nahiz, bapatin beste horren beste pertsona etorti uaz batea jotea eta euran ikuspuntu aportati, gutzako bai izan beste pauso bat emoti moruen, ez? Norabide zehatz baten. Eta nik neuk kuriosidade pilo bat eukixan do beti, eta gaur egun eukitzen jarraitzen dut, ez? Baina ezautze harrenia zein izango zen, talde formato horreta jotin ondo iso, akustiko, ez? Ero zelan afektako gure estilur, ero zelan afektako zan kantai. Eta oso pozik naha, eta konsideratu telako suerte pilo bat eukiro bela, inguratu gazen musikazo eta pertsona jatorrakin inguratu izan azdiskonetan. Bai, eta inkluso beti esan izan diogo Josuri, Josuk gurekin gutxienez euki zuen planteamendua, bada, denak jarri inala borobilean, ez, bakoitza bere instrumentuakin, Idoia, Josu, Ibai, Josibatani, eta hor hasi inan eraikitzen. Nolait, kantan murgiltzea, egin genuen denak elkarrekin, borobile batean, bata besteari begira, eta hor sortu zen kriston ambiente polita, oso lasaia, eta errespetua unikoa, eta ez aldi oro Joseba Oseba dizegon gu gustora egote horri, Josu baita, eta Idoia bere planteamenduak edo bere sortze prozesu horretan murgiltzen, Josu baita, elkarrekin hitz egiten, oso polita izan zen nolabait, borobil horretan gertatu zen guztia. Gu egin baten oso dispuesto ginen hasiera batetik ulertzea, gure ikuspuntutik behintzat musiko bat, ero artista bat, gonbidatzen bagendun gure proiektun parte hartzea, izango zala beti musiko ero artista horrek gutxeko askatasune gure proiektun beran oinatza, ero beran aztarnilateko eta beran iritzi emoteko denpora guztin. Eta nik uste zorionez oso era naturalin asizile parte hartzen bai Josu, tokaten gakon zatixeatxik, bai Joseba, bai Idoia, ez? Kaso honetan bai Josu eta Idoiak emotzen buelta kantai eta aukeratu ben zatixak, aldaketak eta detaile txikisak, bagizan euran ikuspuntun testigo, ez? Ixan alexati marabila bat zan, ze detaiai arreti eskaintzeko atxasun bat euken, nik konsideratu dena guk ez dakauena, ez horren beste, ez da iraintzezatxu ez, baina. Disko honetako izen garrantzitsu bat Idoia Zurmendi musikariarena izan da. Diskoaren produkzioan lan egin du Erbitirekin batera, eta bidai lagun handia izan da Elisa eta Ibaientzako. Idoia egon da, bai teklista gisa,
lagun gisa ere, niri horrek kriston lasaitasuna ematen zidan larik. Azkenean niri idoiak egiten duen oro pila gustatzen zait, eta bera eukitza gure bandan, izan zen kriston lujazoa. Gero idoia ere egondako produkzioan, egia da produkzio nagusia egin duela Josu Erbitik, baina bai idoia egondala pixkator apoio gisa, bere proposamen ezberdinak egiten, hori ere pilo bat eskertu dugula. Azkenean guk ez genulako Josu Erbiti ezagutzen, baina idoia bai ezagutzen genuen, genekien zer egiten zuen eta horrek ere lasaitasuna ematen zigun. Eta gero ere, korista gisa egonda, askotan egiten, esaten dugu eta broma dirudi, baina benetan idoia urte honetan zehar, manager gisa egonda ere, ez laguntzen ea noiz atera kantak, nola, nundik, inkluso musika zuzeneaneko estandan inguruan berak hitz egin zegun. Orduan idoia izan da nahiko apoio potentea mundu ez ezagun eta handi honetan murgiltzeko. Ondora taldea ez da eremu bakar batean kokatzen musikalki. Rocketik edaten dute, bai eta popetik eta folketik ere. Diskoaren barnean eremu eta territorio ezberdinak entzun daitezke. Honei azalpen bat emoten saiatzeko, aipatuko negoela, koberra joten genuen garaitxik nik usteot gehatu askule honeako ero txarreako, estilo asko naztateko joera bat, gure proposamen orokorretan, eta orduan ez gaztatzen baperreza estilo musikal bakarra aukeratzi, ondora definuteko zeinan gure sonoridadi. Nik beti zain dut autore musika, baina hori bizkat trampaz, ez dago asko aportaten egiz esan. Nik uste dut hartzen duela, hartzen dugu rocketik, hartzen dugu folketik, hartzen dugu popetik, hartzen dugu estilo askotatik, eta ez da del todo bakar bat joten amaitzen dagoen sekule, baina nik uste influentzia hitz askoak hauela, eta halako nazte, pero intentatzen dugu propixuran nazte hori sortzi, ez, gure influentzietatik. Bai, askotan hartzen dugu jendeak gutaz esaten duna, ez? Behin... R&B, hori oso ondo. Elkarrizketa batean esan zuten ere hotxa bat zela R&B estilokoa orduan esan genuen. Bueno, suena bien, hartuko dugu orduan hemendik hortik aurrera, esaten dugu ere R&B dala. Bai, ero folk, ez tipo folk, bueno, bai, vale. Mix bat. Ba folk, ero pop, ero rock, vale. Zerutik hain urrun, zertara etorri, galdetu nahi nizun. Euriu, atzo dei gaur potzu, orain nostalgiaz, zerua eslatu, ta gune ederra izan behar da. Odeien beste aldean. Elizaren ahotsak dira bikoaren indargune bat. Diskoko abestietan oso presente dago ahotsa, eta bide horretan lan polita egin dute, azpia ahotsa eta melodietan ere. Nik uste gainera estudioan hasiera batetatik Josuk eta idoiak produkzio horretan, produkzio egiteko momentuan argi zeukatela ondoran erdigunean zer dagoen. Eta ondoran oinarrian ere ez badela ibai gitarra eta nire ahotsa orduan. Nik uste produkzioan ere nabaritzen dela. Naiz eta banda bat egon, ahotsan garrantzia eta gitarran ere. Nintzako azkenean, ni abeslari bezala banaiz eta banago beti horra ahotsan nola jokatu nire instrumentu ahotsa da. Naiz eta, pixkat saiatu beste gauzak egiten, baina horregatik asko zentratzen naiz, ahotsarekin ahalik eta gehien egiten, jolasten, eta, transmititzen noski. Gero koruak baita, nintzako koruak, kantak koruen kapaz betetzea izan zen, jolas bat bezala. Zuzenekotan gaur egun faltan botatzen dut bakarrik goazenean, hori kapa horik egin alizatea. Nik uste bai ez da, niri batez bestu dizun detxustan atentzio izelan Elizak moldatzen man estilo aldetik beran ahotsa, bapatin bateixa, bajo eta teklak getxueran sortezan beste atmosfera horreta, ez? Orduan, igual, gitarriaz bizkat eklektikusan kanta bat, bateixi eta bajo eta teklak sartu eran, bihurtezan funky, ez? Estilo poema. Eta nik uste Elizak registro hori segidun atrapaen bala, eta horrek pilo bat arritxun ditxun, zelan zan kapaz bera, ez? Eruteko ahotsa aldetik kanti era batea ero beste leku batea, kantit mesedetan nire ustez bentzat, ez? Beste indargune bat gitarren lanketan dago. Ibaiek jo ditu denak, akustikoak eta elektrikoak tartekatuz, beti ere kantuaren mesedetan. Espero kantuaren mesedetan saiatzen da bentzat, baina ez da beti argi nire arrebin iritziz adibidez ez. Nire arrebin iritziz adibidez elektrik gure beti kantun kontra, nire pioa guztan azta baina.
Diskunetan hasiera baten nixun ibiltzea gitarra akustikoik. Eta aia zanin momentu Manuela grabateko, nire haumai kanta bat dana. Nik argi guztien eban elektrikiaz nahi nabala graba, eta idoiak ez horren besta hasiera baten, ez? Eta horren azizan hor lanketa bat etxen, eta bazkaltza jun ginen. Eta bazkaxan ziron ginen berbetan, debati duten, a ber, si elektrikun izango zen, ero akustikun, da egixera kantin jatorriz akustikurela, baina nik ez supongo armadura kontu bateatxik, ero zaurgarritasun kontu bateatxik naxan ebala elektrikuaz graba. Eta idoiai esker, adibidez, nik uste hemen aukeratu genule akustiku kantin mesedetan, ez? Beste txikitxasun xarmagarri bat, ero beste peltasun bat emodetza kanta honei, eta beste zintzotasun bat, nik uste, igual elektrik dauken beste testura batzutan galdu lehikena. Malkoak pausatzean ez desagertu. Ondora taldearen kantuek badute iluntasun puntu bat. Izan ere, diskoaren izenak ere badu hortaz. Ondoratu eta azalera irten. Bai, guztiz, de hecho, nahi gabe, ez nahita, holan sortu ziren kantak, iluntasuna oso presente, baino baita ere, eta izenburuan esaten duen bezala, ondoratu, baino baita azalera irten, ez? Eta ez azalera irten zeo zer idealizatu ez da romantizatu bezala, baino bai, bi aldi horiek jorratuz, ilunak, argiak, diskan ere urdina oso presente dago, baino, bueno, nik uste urdin ezberdinak ere, ilunak, argiagoak, eta gu ere olakoak gehala gaur bertan. Eske jantzeko momentuan esan dugu, jo, hemen iluntasunan representante, baina eta ni hor argiakin. Gero, askotan kantetan kontrakoa dala, bai juten da gehiago beste energia batzutara eta nahi iluntasun horretara, ez? Gero, diskak eta inkluso izenburuak koherentzia eta zentzu bat hartu zuen. Bai, eta nik uste iluntasun aldetik bai natxero nahi baik ekarpena neuketxe batera normalin, eta nik uste igual gitarrik estereotipikamente niri guztaren gaztan genero horretan dauken kolori ez dauken arren gure diskun, nire joteko erik bailaten da bela bizkat ikusten, ez? Igual jatorri hori eta niri guztaren gazta, iluntasun hori. Baina, bueno, saiatzen gabe bai saiesten be bai publikun favore, supongo, bakarrik negarez etxeko kontzertutan jentik. Nola aldatu nauen. Diskoa C formatuan eskuratu daiteke, bai eta plataforma digitaletan ere, Spotify barne. Erabaki hau hartzea ez da erreza izan bikoarentzako. Disko gaur egun dakau eskuragarri bai formato fizikun, bai plataforma digitaletan, orduan dantzun bai internetetik, bai gure kontzertutan erosi momentu baten guan etorten basase behin amaitzen dugu. Bueno, aipatu dezakegu ere, diskoa kaleratzeko momentuan nahiko konflikto handia izan genuen. Plataforma digitalekin, bueno, azkenean hori momentun Palestinan gertatzen den genozidioan arira zuenekien nun publikatu, ez gainan eroso sentitzen ere genituen aukerekin, eta, bueno, ez gaude sobera lasai oindik hartutako erabakiakin, oingoz plataforma digital guztietan dago, planteatu genuen plataforma digitaletara ez ateratzea, baina baita, bueno, genekien ondora guztiz ez ezaguna izan da, ez gintuela inork entzungo, gure musika, orduan, hor gabiltza, bai plataforma digitaletan bagaude oindik, baina hor ere ezin du ez eztatu kreston gatazka, sorrazten dizkigula oindik mentalki ez, baina hor gabiltza. Diskoaren diseinu lana ere ilunetik dator, kolore urdin eta trazo finekin. Irati Guarretxenaren ilustrazioetatik abiatuta, Miau estudioetan burutu dute artelana. Diskari ja forma emateko momentuan, niri burura etorri zitzaidan Titare, Irati Guarretxena badelako, nire ustez kriston ilustratzaile potentea, pertsonalki ere oso jatorra da, eta guretzako oso garrantzitsua izan da prozesu guztion da zehar, Ibaiek esan duen bezala, inguratu gaituzten artistak eta inguratu gaituzten artistei ere bere lekua ematea. Lehenengo momentutik
gustatu egin zitzaizkigula, ez, iratik planteatzen zigunez, baina proposatu aldaketak ez da benetan guretzako lehenengo bertsioak izan ziala ja definitiboak. Eta behin ilustrazio horiek genituela, Miau Estudioko Lexu eta Mariari eskatu genien diseinuekin laguntzea, haiek ere, kriston lana egin dutela ere, nolabait ilustrazio politoriei ere berezuntzu emanik eta tipografiere eta guztiari. Eta holan sortu da, gaur egun pilo bat gustatzen zaigun eta gure lehenengo disko hori. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgildua dago ondora. Biko formatoan edo talderan aritzen dira, emanaldiaren arabera. Bikotean taldearen kantu biluziak nagusitzen dira, sortu ziren bezala joz. Talderan berriz, kantuak janzten dira, bandaren babesean. Esango nuke, biko formatun bizkate entzun leikela zein izan zen hasiera baten kantan jatorrixe, eta bai egarten da, bai kanta horrek pasari zela gaur egun beste esko eta beste ikusteko era batzutatik, zeintzuk honea afektara ben gaur egun kantak lortura ben askan emaitza horretan. Eta formato txikixagoara, bai pertsona aldetik, bai soinu aldetik, eta saiatu gau buelta asko emoten ez izateko ez oso planu, sonoramente berbetan ez. Eta nik uste oso esentziala guaran formato bat dela, biko formatu, eta gero talde formatun kantak daukeguke hasiera batetik amestu genuen beste handitxasun hori, eta beste esan nahi asko, beste kolore asko, beste dinamika bat, eta batez be epeltzen dauzelako kanta horrek, kriston musikazukin, eta Joseoaz, Josuaz, Daniaz, Idoiaz, Oianeaz joti zuzenekutan, blojazo bat dagoetzako, eta ondion ez ga hoitzen. Ez dakau horren beste aukera igual talde formatu joteko ez talako erreza, baina lortzen duen bako txinde pasada bat. Inkluso bandakin jotzen dugunen baita esaten dugu gure jarrera ezberdina dela, azkenean oso sostengatuak sentitzen gara, eta guk hor egin dezakeguna ere, batzutan inkluso gehiago jokatu dezakegu, ez? Badaudelako gure atzean kriston musikari potenteak gu sostengatzen, eta hori ere oso polita da. Bai, gaur egun formatu bisak zorionez disfrutaen dugu, eta guztaren gazku biko formatun jotiez, formatu akustiko horretan, ero taldiaz, baina bizera etorkizunera behire gatxaua ikuste dutela talde formatu hori mantentzio aukerak eukitzen jarraitzi, eta gaur egun gure burua beste bizera baki hau biko formatun errezarala ez, gu espazio txiki baten sartzi eta desplazamendu aldetik besta komplikau, baina niri amestea jarritxe guztako aztan etorkizun baten talde formatun bira txiki bat antolatu alixati, ero azala gehiago barne biltzen da buelta bat eman alixati taldia, zizango zala pasote bat, bai. Ez que ni askoz optimistagoa naiz eta itxera honekin lasa geratzen naiz, porque hasiera batean esaten un tío, sueña un poco, bai, guztiz. Bai, konfiantza daukagu gure proiektuan asko disfrutatzen dugu egiten dugunakin, eta espero dugu, kontzertu gehiago este, aldugun bezain kontzertu asko ematea, eta bandakin bada, super ondo ere. Desagertzen zara, udazkenaz dantzan.